produzioa eta nun. Jatorri deiturak konpromesu, sagardotegiak konpromesua dute jatorri deiturakiko, hemendik urte gutxi barru, 100% bertako sagarrarekin inbarko dela. Hortarako zazti asko falta da hemendik. 700 hektarea, ezta? Gutxi gora bera. Gutxi gora berako zifra bat. Karo, Gipuzkoa aldapatsua, Bizkain antzekotasuna, ez da izango Nafarroko herribera jatorri deiturako hornitzailetako bat? Bueno, lehen esan dugu, jatorri deitura batek eman behar digu erraminta bat danak hobeto ibiltzeko, orduan oain egia lotzen, eta hain zuzen ere gure gerra barrura begira normala da, interesen arteko gerra bat, orduan hori bermatuta utzi beharko dugu, Gipuzkoak ere, Bizkaiak ere, Arabak ere, herrialde bakoitzak sagarra egin behar izatea. Eta gainea, sagardoan diversifikazio hortan ezinbestekoa du, orduan hori garbi dago lotuta gelditu behar du horrek, baina baita ere posibilidad handi bat ematen digu, ze arazoi gaundina ez da momentu honetan ze lur dakaun Gipuzkoan, bada arazo bat. Arazoi gaundina ez da produktibitatea edo klima, bai da arazo bat. Arazoi gaundina da ez da baserritarrik. Inork ez du baserrira dedikatu nahi, sagarraitea ez beste zerritea. Orduan, karo, momentu honetan sagarraiteko prestaudetenak zeate, onta dedikatu izan zeatenak, lehen sagasti dituzuenak, sagardogileak beak, neurri handi baten, segi beharra dukalako, baina kostatzen nahi zaigu, industriakin konpetitzen durako hemen nekazaritzak, ez da besteik, eta kostatzen nahi zaigu, baina hemendik kanpoa badauzkau, baserritarrak prest daudenak, hoi bera itea, Euskal Herrin esan nahi dute. Orduan, inberko dugu oreka hori bilatu, ez? Eta, nik uste oantxe da garai garrantzitsua, oantxe egin negoziatzen, eta oso garbi daukaguna da, ez deula nahi guk herribera produzitzea gainontzeko guztintzako. Herribera sartu behar duen ez dakigu, ikusiko dugu, teknikoki ere azaldu beharko da, baina sartu beharko dugu, limitazio batzukin sartu beharko dugu, eta bestela ez da sartuko, eta jazta. Bai. Hola, xip. Bueno, denok isiliza, ez dakit, norbaitek zerbait esan nahi duen, edo parte hartu nahi duen, edo... Bueno, haitze zaik. Oso interesantea iruditzen Gipuzkoaren gogo eta azkeneko... Tarri, Xabi. Izeatan. Ez, bakarrik gantzan aipatzeko, adibidez Frantziko ardo munduan, ez? Hor bi figura berez dituzte, ez? Terrua ditzen zaiona, hau da, Zuez Nabar basarretiak bere zaharrak indako zagardua, o ardua, kasu horretan, ez dakize bodega hundi burdeoskua, o borgoñakua, eta hori dute terrua, nik nire mazti honekin, mazti hori ditu berezitasun batzuen, lur berezi badoka, klima berezi badoka, orientazio berezi badoka, eta emate bardo bat, beste inorre emateztuna. Baina okeo badok beste figura bat, da negoz deitze joena. Eta nolabait bermatzeuna jakintza. Nik ardo hona egiten dakit. Nire matzakin, baina kanpoko matzakin. Orduan, bodegateak askotan egiten dituzte, bi ardo egiten dituzte. Terrua, presio batekin eta zea batekin, eta negoz ditzaiona, herri hoxatik ekarretako, o zera esan dezue, herri beratik ekarretako zagarrak indako, negoz. Ez dakit, komentarioa esan, ezke hori etorri zaigurura. Bueno, etorkizuna hortxe da, ez? Hemen momentu honetan esan bezala Maitek gero eta sagardo gehiago ikusiko dugu merkatuan, eta hortik dihoaz, terruarra, karo, egila da arduak, ez dugu ontako komplejo egitu behar, gai hontan bentaja bat hartu du, beha ardotik bizi izan da, sagardotegik lehen esan duen bezala, azken urtetan, sagardoteiti bizi behar izan dute, eta hau azkenian negozioa da, aurre, behar du nola, orduan, hoi da nahiken egia, terruarraino iritsi arte, baina jai dia terruarra egiten, zuek terruar bat egiten dezute, eta ja izango dia 12 bat produktu, ja partzelakoak dianak. Gero horrez gain daude, monobarietala, bibarietala, ni badakit, oendikan igual etzaien produzion saldu, lizea gai behai altzoko sagaztia produzion jartze zaionian, seguru asko altzoko sagarrak indako sagardon bat eukiko du. Merkatuan aukera bat ikuste dute gainea, izango izen bat terruarrak markatzen du, eta gero bestia dudik gabe. Euskal Herri guztiko sagarroren trasladuan, izan marka ezagutza da beste gauza bat importantia. Urte batzuk atzetik guaz, baina azken urtetan asko idiak horritzen, eta beste produktutan ikusi dien gauza asko ikuste dugu ian merkatuan.
Eta badauka sagarduak, badauka sagardua bentaja bat, desbentaja batzu gaitu, ez? Lehen esan bezala, posizionatu dako nahiko merke, eta kosta egiten da, eta konsumitzaile modu batean konsumitzen du, ja, abantaila handi badauka, eta da oso bersatila dela, sagardua gauza asko dia mundun. Dia pardunak, dia gozuak, dia muztilua, dia sagardo naturala guk ezautzen dena, hoi dena sagardua da. Ardua mugatugua da, ez? Eta bueno, hoi aprobetxatzen behar dugu. Xabierrek aipatu ditun bi kontzeptuak adibidez, jatorri deitura bat justifikatzeakoan ezinbestekoa da. Ez da ulertzen lurra jakintzarik gabe. Eta gure kasuan jatorri deitura Europak ulertu arte, ulertu behar izan du zergatik dazkaguna inbeste sagar bariedade, eta nola bermatu dan jakintza hori urteetan zehar. Eta bi faktore horiek ulertu ditulako iritsi gara puntu ontara. Orduan, prozesua luzea bada ere, bata ez da ulertzen bestea azaldu gabe. Eta jatorri deitura baten bermean hori da urteetako, mendetako jakintza bat preserbatzeko beharra daukagula sagardogintzari dagokionean. Sagarra preserbatzearekin batean. Eta faktore hori ikeragarri importantea da ondo justifikatzea. Bestela aukera daukazu, bai IGP bat izateko. Baina hori bermatu beharra daukazu, bai ala. Guri Europakin hainbeste urte pasaio, bestia ezin zutelako ulertu, zati zeuden hainbeste sagar mota hemen. Zintzen. Gu presentatzen dituen izen guztik desberdinak dira, ezin zuten ulertu hain zuzen ere, karo, historiako parte handioi azaldu inberri zantzaie. Eta teknikoek ulertu dutenean, orduan balorean jarri dut oen berriz, ez, ostras, 200 sagar motako zona badaukat Europan, sagardoin izan duena 1000 urtean, 1000 urtean, ez? Baina koste intzaie, arduak, denominazioa teguko ju, 5, 10 gehienez klase, guk 250 egiko ju, sagar mota diferentiak. Bisita gidatutan ere adibidez, jendea horrekin txoratuta galditzen da, esplikatzen diozunean ez, gau zer da, matx bat, bi matx bariedade, eta ez eske hau, egiten dugu Euskal Uzema sagar bariedaderekin, eta hemen sagastian dazkazu, ez dakizten bat bariedade, eta gaina nahasketa egiten dugu, eta bi horrekin harrituta geratzea, gutzako zehose normala da, baina... Oso urrutia joan berrik ez da, guk egin genituen dastaketa batzu, urte batzu, 6 bat urteola, asera Samarrian denominazioan, eta eroskiko saltzaileekin esan ziguten, 20 bat etorri zian, saltzaile Bizkaitik geixo, 30 bat. Batipat, Gipuzkoa eta Bizkaiako dendetako produktuen arduradunak zian, denda bakoitza bere produktuen arduradunak zeukan, eta bat kendu Gipuzkoa arrazana ezautzezun, bariedadeak eta guzti, bestiak esan zuten uste zuela, Granny Smithak indola egin dula posatu. Bai, eroskiko, zeak ez dakit noa jumerrik, orduan kao, herritxekitik irirarek asko aldatzea, gaur egun iritan ja pixka eta ezagutzoi galduin da. Eta bat bazeon, asko zekina, bestek ez egiten. Sagarrak eman genizki gaina, urrin egin genuen, sagarrak jateko, eta moko aria dio kozkaite zuen, honekin nola hileke sagardua, eta orduan baina sartze dituzu, beste mundu baten, orduan gauza desberdin ulerte zituzten. Bueno, ez da, oso urrutia jun behar ere, hasi igual batuko zea, oin dala 3 urte, kata bat eskatu ziguten Donostin, eta esan genion baietz, kata eman genezakela, eta esan ziaten, ¿y cómo vais a bajar las cupelas? Eta esan nahi, badio. Pues no las vamos a bajar. Baina pentsa, oin dala 3 urte, eta Donostin. Bueno, bada holana. Berreunda, zenbat esanek? Berreunda inguru hain naparrak oendikan definitu bat zekatetana. Sagargile bezala, hemen 40ekin nahoni. 40 mota ezberdin. 40 mota ezberdin sagar, konportamentu ezberdinekin. Horrek dauzkan zailtasunakin. Gero ikusiko dugu bezala. Hala. Zuk egin dut baite. Bai, gainera, zorionez, azken urtetan, diputazioen eskutik eta ikerketa asko egin nahi diez, eta gaur egun sagasti bat jartzeko garaian guzti hori kontutan hartzen da baita. Ze sagar barietate zeinekin ondo polinizatzen da. Adibidezuk, landaketa ikeko garaian ezin dituzu barietate bateko 10 hilara jarri. Ez duzuk, hipoproduzio, polinizazioa behar da hor. Bueno, barietateke aberastasun hori ematen digu, emalek dien, ez dien, goiztierrak dien, ez dien, bueno, joko Eta dira. garai bateko jendiak ere gauzak ondo itxe zituen. Bai, Hemen zerbaitatik. zeatik gana inbeste sahar mota nasin jartze zian. Sagastin, bi gauzatik, bat bazekien kezak eta gazik behar zituztela, urtero etzuela ematen, orduan batek ematez pau, beste gazi batek eman gau, eta gero polinizatu inbertzuela. Hoi dana bazekien garai bateko euskadunak. Ze pasatzen da, hoi egokitu behar duela gaur egunea, ezin dugu jaztu, joan ez ditugu dana batea bildu nahi, klaseka bildu nahi ditugu, hain zuzen ere bat diversifikazio horrek eta gaur eguneko sarduak eskatzen dura. Orduan,
Ez ditu 10 hilara jarri, zer bestela polinizazio gutxitu dira, bastakit, zuek dakizu, 3-4 hilara, klase batetik, ondo polinizazio beste batetik, beste 3-4 hilara. Bueno, politia da, guain zaila. Eta egia da, 250 sagar mota esaten degula, eta horiek dira gorden ditugunak, zona bakoitzak beriek badauzkalako, hemen Zuaznabar klase bali badago, altzok erabiliko, baina Zuaznabar zaila izango da Bizkaiko ez dakin jartzia. Nagusik oain dia 20 bat, eta iparraldia sartziakin 30 bat izango dira nagusiki jartzen dianak. Ekoizpen nahi beira, momentu honetan sektorea inflexio puntu oso interesantian dago, eta oain markatzen dituen pauta guztiek ere gure etorkizuna markatuko dute, baino benetan momentu honetan dago urte batzutako ikerketa lan bat, Maitek esan duen bezala, eta oain tokatzen zaigu erabakik hartzea. Oain hartzen ditugun erabakik markatuko digute urrengo pasua. Eta benetan oso momentu interesantea da bizitzen sektorea. Bai, hor lantzen ari geran erronka hori da urtero sagarrak ematea eta teknologi berriekin, oain ari geran txertaka berriekin eta hori dena. Bueno, takit zerbait edo esateko, azken blokera pasako gehan. Galdetu lasai, galdetu. Bai, lehen esan dezue, arazo nagusie dala baserrie eta produkzioa behar dela, eta inok ez dula nahi dedikatu horretara. Claro, herrialde bakoitzak bere kupo bat eukitzeko, oda, Gipuzkoan egoteko bere sagarra eta bere produzioa sagardoarena, eta berdin beste herrialde guztietan, Nafarroako herriberara joateko produzio osoa, hor administrazioarekin ze lanketa egiten aizatezer. Ikerkuntza bada, arlo asko aizeate lantzen, baina administrazioarekin baserriak, sagar produzitzaiek egoteko. Edo horretara jendea bultzatzeko, edo jendea animatzeko, edo ez dakit zer. Baina hor gabezi bat egon daitekela iruditzen zait, nahi ikesan dago bezala, eta horren aurren zer hori da. Bueno, nik uste, nahi bezu Maite, ja, martzen berezen. Bai, eskerrak eman da noi, baina jun beharra dauket, lana daukegu etxen, eta, eskerrik asko etortzeati zuen interes horregatik. Eskerrik asko, Maite. Bueno, ikuste zuen bezala, sarrotegiaz gozatzeko norbaitek lan egin barra dut. Norbaitek nahi gau? Ez, bueno, bai, galdera, pixka bat, nik uste, baina arazoan muinean egiala sartzen. Oain hartuko jugun erabaki kolatzek ala esan dut, alaxe da oantxe egia negoziatzen, mai berdinean, iparraldeko eragileak, Naparrokuak, Gipuzko Bizkaia eta Arabakuak, igual 30 personatako bilerak izaten nahi dira, administrazio desberdinak, geoadministrazioetan egia bileran, sektoriak egia bileretan, momentu importantia da erabakik hartzeko gero ikusiko dugu. Bueno, hemen Gipuzkoa esaten duenean, Gipuzko Bizkaia eta Araba litzake batipat, Araban egoera desberdinagoa da, Naparroa eta iparraldian, oaindi beste egoera bat daola ematen du, nahiz eta hau etortzen nahi dan baita ere, hemen ez da erresa, gaur egun jendia landa ingurunera bultzatzia eta nekazaritzara, kosta ingo da, eta dato bezala esango izuet, sagardoteita ere ez, sagardoteik berrik ez irikitzen nahi, zarrak isten nahi dira, bale? Zeatik, azkenean negozio eredu bat ere pixka bat daolako gainberan, ez sagardotegi jana, bezik eta negozio familiarrak, negozio txikik, entzuten dezuen guztiak gertatzen nahi da, tabernak isten nahi dian bezala, sagardoitan ere bai. Sagarrai dagokionean egila da, garai batian eztabaidan eukigendun gai bat aidala etortzen mai gainea, eta nik uste oso interesgarria dela, eta hor ere, historiak abalatze gaituna usten dik, diputazioa bati bat Gipuzkoan esaten eta, beste herrialdetan gutxixo egia lanian, baina konturatu da nik uste dut, baserritik bakarrik biziko dan jendia baino bultza behar dela baita ere, baserritan mistoa ditzen zaiona. Osea, ez du gure baserriak zertan izanik euneko handi bizi biharra. Hoi oso berria da. Garai bateko baserritarak ere jungo zian minara lanea, o jungo zian ikazkin, jungo zian itxasora etorri eta baserrin segiko zuten. Etxekon bat aiko zan baserrin, danak ez. Eta oain ere, hoi bultzatze bali badu uste du aukerak gaudela. Noski geho rentable izan behar du sagarrak, eta hor lan handi bat daukau. Sagarra errentagarri izan edo, baserriko gauzak errentagarri izan, eta bultzatze balin badeu, baserritar mistoan figuroi nik uste Gipuzkoak aukera handi bat ditula. Eta gero beste arazo bat daukagu, denboakin
konponduko dana, segun ze zonatan gure lurra oso garesti daula. Mundu guztiek usten du urrungo urbanizazio be terrenotan izango da, mendipuntan izan dare. Eta orduan terrenoen prezio oso garesti dago Gipuzkoan momentu honetan da arazoa daukau. Eta Bizkaian berdintxoa pasatzen zaigu. Bizkaia baditu, oraindik Gipuzkoa baino terreno hobiak ere, historikoki sagarra egin izan dana Karrantzaldi adibidez. Baina kostatzen nahi zaigu. Baina nik uste baserritar mistoan figura hori indartu behar dela. Jende asko daula, etxetik kanpoa eta etxian lan ingo lukena, baina hori ere laundu inbertzaia. Bai, utzi behar diogu irudikatzeari mundu idiliko romantiko bat eta praktikotasunera jo behar dugu, ez? Hemen zein da realidadia, baserritarra mistoa dela, mistoari lagundu, eta listo. Nahi baldin badegu egitan, eta hemen dazkagun paisajeak mantentzen segi, errealitateari zor behar gatzaizkio. Bestela alperralperrik aidea. Aprobetxatuz gai hau, irudi pare bat jarriko izkizuet, hausnarketa bat iteko, eta helduko diogu azken blokeari. Mila 1992ko argazki bat, nire aita eta Fermin, gure kotxekoa. Sagarra biltzen auzolanen, Jesus, bigarren irudi eta pasatzen nahiak. 30 urte beranduago, agertuko zaizu irudia, altzoa, terreno bea. Esan dezakegu Tanzania izan lehikera, baina ez, altzoa. Terreno berdina, 50 metro berago. Sagasti berriak landatzen ari gea. Lehen gai on batekin, sagardo pikainak egiteko gai gea, jatorri deiturako txapela hori dugu, nolabait kaleratzeko, relato on bat, baino nork lan egingo du, etorkizunean. Bueno, irudi hauetara otiu beharko dugu. Kezka ematen duna ez hemen bakarrik. Ikusiko zuen, ehoz zein lekutan, berdina da. Hau traslado, Euskalduna mundu barrena jungean bezala xeba, jendia kanpotik etorriko da. Kontua da, gu lortu behar deuna da errentagarritasuna. Nik irudi horrek ez nau kezkatzen, baldin eta errentagarria balin bada, jendea ondo bizializateko, zaliak bere ondo bizializateko, eta beste, eskulana urte batzu pasa beharko dute, hemengo jendia berriz eskulanian jartzeko, nik nire semeekin ikusten dut. Osea, datorkilen guztia honen kontra dihoa, alegia inork ez die esaten eskulanian lan iteko, ez diegu esaten, justu kontrako esaten nahi gea. Sagardo gilekin ere hau askotan itzen izan denik, jode, eski inork ez du lanin eta zure etxien baldo inoren nahi dunik. Inor ez da sahastira, guten oso jende gutxi da, edo eskulan hortan jo nahi duna, ez? Askotan kontrakua, orduan, gizarte hortan gaude, eta eskulanea etortzen da, kanpotik datorren jende askotan, horta otxuta da hona, beste erremedioik ez daukana. Bueno, teknologiak ere asko lagunduko du, beste modu batzu gaude sagarra biltzeko eta, baina, uste irudi hauek jota gehi ikusiko txugula. Nahi kezkatzen hauna da, errentagarritasunak, danak ondo bizitzeko aukera emango baligu, bira. Eta erreleboa ematerakoan ere etxeetan, seguru nagozuek ere bizitu dezutela. Segun eta ze ezik eta izan duen gurasoak urrengoari erreztu nahi dio bizitza. Eta esan beharrean, segin ere denda txikiarekin edo bizi horrela, esango dio izan funtzionario edo atera oposaketak. Eta hori bada etxeetan jasotzen dugun gauza bat, orduan. Egiari zor, guk ere etxeetan eta sagardo gilekin ikusten dugu, edo nik neonek etxean ere ikusi izan dut. Oso ondo hartaldea dago, baino ikasi kanpuan. Egun kanpuan eta gero baloratuko duzu. Eta sagardo gintza nola da, eta negozio txiki askotan ere hola da, gurasoek ez dute bere bizitza berbera eukitzen nahi, bere seme alabek. Eta orduan, pasatzen da, estremo batetik bestea. Ze gertatzen da, gure sisteman balantza alde batea iraultzen denean zapa, berriz beste aldea etorriko dela. Orduan hau dana ziklikoa izango da. Eta eskulanean haitu ez deanok, mendikan beste generazioi tokatuko zaila eskulanean haitzea. Bai, bestela, hau ez talako jasangarria izango. Eta horre historiak abalatuta. Bai, gero ez duk ezurrik esan behar baita ere, eta dago, tema administratiboa. Gaur egun, ziklo aldaketa baten gaude hemen ere. Garai batien etxeko guztik lan egiten zuten, bat izango zan agrarien alta eman da zuen, jan lan amundu guztiak egiten zuen. Gaur egun ez zinezkoa da, bai. Eta gainea, bakizute ze gertatu lehiken, orduan. Igual du hektare erdi bat euki, edo 5 hektare euki, bildurra hor dago, eta hori da pasatzen negozio guztietan.
Nik ez dut ulertzen jatetxe batian bertako semia barran da hola eta euki dezaken ziskua gero, baina hola da. Arrapatze bali mauek Jesukristo nauka eta gaine prensan ateako da. Eta bueno, pues egoera hortan oantxe gaude, transito hortan ez da nola ingo dugu hau, eta bueno, herriko jendiek ere, etxeko jendiek ere ezin du lan hori egin orduan kanpotik hartzen da. Eta digitalizazioaren erreztasunen trampa hortan ere erabat sartuta gaude. Eta zenbat lanpostu bermatzen dian paperak eskatuz. Hoi dena ere ez da normala. Ez da. Eta horrekin ere mozten espaldin badegu alperra-alperri bidik. Aidea baku bat eta beste. Neurri hartu behar zaio horri ere. Horre ere, portxe gaude. Momentu honetan aldaketa garaia da, Danian, eta hori nabaitu iten dabe. Bueno, nik esango eki. Zer da? Bai, nik. Upentegitan bertan, Rioxan, lehen lagun koadrilla jutezan, un pasa, matxa biztea, garkunen dena galera zita dago. Hemen ez dien beste sartzen, eta lagunak etortzei, eta plan bada, plan polita, baina, bazkari batekin, baina, hoitena mugatzen ari da. Gauzoni denei buelta emateko sagarraren prezioak, lagunduko duzta. Sagarduanak bai. Baina, iritsi bergatu puntu. Bai, bueno, sagarra eta sagardua ez dizuet esan, baina bai. Gizarteak emateio behar duen balorea bertako produktuari. Gizarteak emateio guk eman dion baloria. Azkenean hau bukatzeztan soka bat da, ez? Hoi ni pixka bat nik ejemplo bezala jartzen dut eta kontutan hartzeko esne behian gaia. Nengo baserritan, zenba baserri bizi izan dira esnetik, eta horren zenba daude eta nola daude. Hoi danan muina izan da momentu baten erabaki bat hartu dela. Nik ez esaten erabakik hartzen dienin beti ondo hartzen dira, garaian garaiko erabakik hartu behar dira. Baina gero ez bali madoi lan zen, ondori joko tortzea. Guri iruditzen zaigu esniak egon behar duela linealean €50 ni sekul ez dut ulertu. Kalidadeko produktu bat €50 gure baserritatik ateatuko, hoi, ikera garitea da. Baina hotxu ingea. Hotxu ingea, norbaitek behiak egibali behiak baki zelandagan horrek. €50 ez da posible. Behar dan garaian subentzioz biziko dira eta jazta, subentzio bukatu dienen bukatu daurko negozioa. Eta gure buru sartu imerko dugu. Ze garesti da beste gauza batzukin alderatuta, baina ezinbesteko produktua da iesnia. Batzuk guain geota gutxi hartzen da, baina indikan nik ez dut ulertzen. Eta sagarduakin ere pixka antzeko zerbait. Ez atzo, kasualidadea dituzian, gurekin lan batzuk egiten ditu batek, eta esan zen, jode, oantxe gura auzuan denominazioko sagardua sartzen hasituk, eta ondo, ona. Baina, taberna junda, 6,90 patuit. Eta esan, jode, merke? Nola baino, eta esan, merke? Hor da hon prozesu guztiak, gehi tabernaiak irabazi berbau merke da, baina, inor pentsatzen jarri alda, tabernaiak diru irabazi berbaio merke da, no ez dan, ez? Eta, orduan, prozesu hontan, sagarrak inazten geha eta sagardon bukatu. Ez badu posizionamentu berri bat bilatzen produktu antzako, jaidak hau, hoi garbi euki. Hoi garbi euki, osea, eske hemen bizin berdeu. Azkenia jendia zeiten du, konsumitzailea ez balin bade tortara preparatzen, negozio itxi, eta punto. Orduan, ez du hoi konsumitzaileakin, sektoria beak egin du, euki du egoeragatik, esan dugu, ez? Berriz piztu zan hortan, sagarotegileak indarra hartu du, negozio linea sagarotegile izan da, sagarduare bai, baina bigarren maila baten gelditu da, eta hain derrigorra da, baina ezin ditut bi lineak eutxi batetik dirua galduz. Baina, konflikto handi bat daukau, horretiku balorian jarri behar dugu dana, baina pentsatu behar dugu, ez dara barbaria bat jatetxe batean juten izanen €9 sagardo botella bat batzia. Naparrun patu erkoet, Bizkaian batzet, eta Iparraldean, bai, Gipuzkoan emateu, Jesus, ez da ez pasatzen. Eta gaurrengo konsumidori ez da garai bateko konsumitzailea. Asturiasen asko diskutitzen dut behaiekin. Asturiasen ere beti esatute, sardo merkeon bertu, porque persona batek bika jatetu azkenengo atxonak. Gaurrengo jende gaztiak ez du hola eaten, beste gauza batzuk eatetu. Botella bat bilaunen artian afaltzen eatien normala da gaurreun. Eta hor, inberdu beste posizio bat, karo, horrejun behar du, kalidade batekin, berme batekin, konsumitzaileak jakin behar du, altzoko zaharrak indako zahardua dela, eta altzoko tabernan zahardoi bali badao, bazeatik, baina posizionamentu lortzezteun arte jai deu. Ze sagarra ezingo da ordaindu, sagardo zaliak ere berraina diru ez datok ezin du inbertitu, orduan ointxe gaude, ointxe gaude korapilo hortan, eta ondo atean nahi deu. Eta sektore barrun ere ez da bai da hundi bat da. Ze jendeak nahi du, baina ez du ikusten, Osea, bizi guztin gauza bat inbertu zenek eosiko dini sarduela, ez da beste aukerik. Ez du besteik. Eta ordaintzen deu, edo alperrik egin, zein den guzti alperrik da. Eta ordaintzia ez dala, ez dakit nola esan, atzo entzuten telebistan, arrautzak doble prezioan saltzen diela gaur. Ez dakit nik ez ditu ez duketxien dazka, baina doble prezioan ez da sagarduan eskatzen dana. €1, €1,50 diferentzia konsumidoriantzako soluzionatuko ligu papeleta hau, eta hortan nahi gehiago gure aldarri. Baina, gerra hoi, luzia da.
Orain dela urte batzuk hasi ginean ja planifikazio bat iten eta estrategia bat markatzen 3 terminotan, sagarrian, sagarduen eta sagardotegian bizilua errentagarritasuna izan zen. Hori gabe, alperrik ari gara, ez errelekuaz, ezertaz ez. 7 probintziak alperrik ari gara, ez baldin badeu errentagarritasun bat topatzen minio. Ulertu behar dugu errentagarritasun hortan, zea guztik, kanal guztik izango dutela eragina, konsumitzaileak ordaindu beharko dunak, sagardogileak patu beharko dunak eta sagargileak jasoko dunak. Izuei doble patuko galizue sagarra, imaginatu biharko unien doble patuko galizue, asko zerrexea dingo zendukela sagarra. Dana kostiente gea. Asko zerrexago eta igual relebo generazional hori bermetuko luke. Nik traktore bezala sagardoa izatea, hola daik, hori gabe, nahi sagarran atezea ekoizia, no? Idari papera azkizaiak. Ez soka guztia da, hor eskera bat adoz, sagarrik itez badeu, alperrik egia. Baina ez da, sagarrik itez balin badeu, ez deu sagardoik eukiko, ez deu beste 50 urtenik oso garbi dakat ez deula goingo eredun tirako. Kanpoti sagarrak karriz, kanpoen arazua dago, hemengo arazo berdina dago. Eta lehen sagardotegia nola izan dan zentrua, sagarran, ez dakit, hemen txokolati ingo bagendu igual beste diskurso batek kuajatu lezak, baina zerbait inbalin badu milaka urtien sagarra izan da. Zentzuik sagarrik ingabeko produktu bat saltziak orduan, eta geho, mendik kanpoare egoera geota zailagoa dago, hemen inberko dugu. Baina hemen inber da, patuta eta beste posizio bat. Oain, dauzkeu datozen 4-5 urte hauek izango ja, oso importantiak hortan. Konsumitzailea nik uste konsumitzailea prest dago. Konsumitzailea ondo saldu ezkio, horrena kopa eta basua bezala, horreneko izateat eskandalo, horrengoa parra eta horrengoa nahi duna, ingo, bakoitzak, baina ez da. Eta hemen ere posizionamentua estudio guztik esaten digute baietz. Erraixa dala, ez deula ez dakize prezioetan saldu behar, eta hor sagarra da, lehen gaia patu behar da. Eta guain ezin da nahi aina patu. Eta ez da beste bestera jendik ez du sagarrinko. Piskat argazkira bueltatuz, azkenean langileakie, baina gaur egungo gure komunitateko partaidarie baitaren. Hauek ezagutzen ditut, denak, Kamisa, Izetu, Kadiatu eta Mariam. Bi launeska horiek, eta atzekoak Siri eta Mamadu. Hoien seme alabak, batzuk handoainen, beste Gernanin, eta denak eskolara dijoaz, euskeraz garbi hitz egiteue. Eta honekin esan egitena da, datorren urteetan kupeltegiko nagusie edo sagasti hortako nagusiak izan litezke persona hauek. Nidakit kasu bat gertukoa, beha ustea dijoagoan, eta bere negozioa Pakistani pasako dien. Baina sagasti da. Ni erranen bizita ez, erranen ja negozio asko, holako beste kanpoko jendeak hartu ditu, normala da, hemengo jendeak ez paula nine, kanpoko hartuko ditu, haik oportunidade bat ikusteko, tabernak beak, hola da, eta hori gertatu ingo da. Eta behar bada, baserri giroa da azkenengo pauso ematen dena, ez da holako hemen oso movimentun, baina egongo baliz negozio eredu fuertego bat, segur bai, eta hotxu inberko dugu, ez da beste, horrez dugu alde ingo, baina egia da, jende horrek ere interesgarria dela, gauzak ondo inda sartzia, ez dut dikiten hola izan bara. Altzoa etorri hori dugu, egon Tolosatik gungoa, baina, hau bat hor. Baserri guztutze bali maia, norbait ebeteko ju denborakin. Eta zen ebeteko ju, bueno. Hemen, baserta miston eredu, oso ados nago horrekin. Sagardotegik eta nola ikusten dute, baserta mistoa danen niretike, lan itzeko almenari ditxuak esaztekin, eranaukin, nola ikusten dute ere muerez, nola dutera duzke, mistokenak dieta ere dutera duzke, zein nola ikusten duten direna, nola banatzea, edo nola, ez? Nina ez, nire modu izan behar, hemen pixkat nola ikusten da nire ez, eta sagardotegia aldetik ene, hori kudeatzeko nola ikusko dut. Hemen, araz 2 hektareako sagasti asko bagenitu, xapoz, lehen bazian, eta askotan, sagardotegian dimensioak ez ikusilik ez du batetik beste, ez da.
bai, eredu sortu beharra dago, baina egia da, mistoantzako ere sagaztia izan leikela oso neurriko proiektua. Alegia, sagarrak momentu oso puntualien eskatzeu lana, baina gainontzeko urtean zehar, zerbait inda oso ondo eman leiken gauza da. Orduan, hain beharko duna behar badat, ointxe hortan egea, jende klase bakoitzantzako eredu bat edo beste sortu. Ezin ditugu Gipuzkoako sagasti guztik modu batea jarri, eta beste aldian ere ez. Dago estensibo naho, baina arte indeuna ez, sagar frankua, gamar biderra marrien aldatu, noiz behin kakasoin, hortik hasi, eta poda mekanikora inoiten zaion, muro frutala esaten diun arte. Hor, ze asko ditugu, nik uste dut, pixka bat eta guain arte behin goza, baina hor buruelare sartu beharko dugu, segun zein datorren eskatzea modu bat edo beste eskaini beharko joula sagaztia jartzeko esan, zure ereduen arabera, naiz eta produktibitatea txikixiago izan, lan gutxiko eskatuko izun eredua hau da, eta badaukau. Hau da, sagar mota hauekin hola lan inezkeo, badaukazu aukera. Hor da igual, eskotan iten du eredu bat hartu, eta nahi du eredu horrekin danak jutia, eta hori ez da ainerresa. 3 hektarea dauzkanak ezin du makinariaz hortzetaino josi. 20 dituna bai, 3 ditunak igual makinaria askoik ez du behar. Ondokoak 2 lan ite balin bai ezkio gainontzeko guztia oso gauz gutxikin hilezake, hortan, eske guaina egia hori dana ez da bai datzen, ez da? Eta zalantza gauna da 3 eredu edo 5 eredu jarri horret jogun mai gainean, gero bakoitzak erabakitzeko, baina misto ere eskeni beharko zaio, bere ordukin aurre eman alizateko gauza bat. Baina sagarrak ematen du aukera hori, ez da eguneroko lana eskatzen duen gauza bat. Eta ekoizpenari erabat lotua dago baina. Baina Felix ezeka beste eredua, ondo, beha hortzeok eta beak ere bere eredua erabat intensiboa dek, ez? Erabat intensibo ez da, baina izatea nahi duke, pixka bat, beha manejatu alizateko ezea bat. Sagarrak argi duki, biltzeko garaia dula, hor jendia eta hor gainean denbo gutxin asko bildu behar da, baina beste gainontzian, Ez di erortzen sagarra lurrea, ez da ganadu bestela hain lotua. Egun baten gaizki bali mazaude eta ez bazu nahi, edo lagun artea bat nahi bali mazu, ez da ez pasatzen, askatasun dugu bada. 14 hektarea ere desberdina da, gero mai sagarra egitzi ez dakik beste, baina bai, hor Felixen etikan, ez eukitze hor tartea ondila do, danantzako ze hartu lezakena. Terrenu dauzkan da nahi duen jendiantzako aukerak sortu lehizkela uste du. Oin arte ez dugu honi buruz hitzei, baina oso importantea da, zuk aipatzen duzu puntu hortan formakuntza. Persona batek ez du zertan dena in. Hoi ez da hola, hoi ez da jasangarria bizitzan zehar. Baina bai faltan botatzen dugu formakuntza eredu ona badaukagu, hori existitzen da, formakuntza ematen da, baina gero horren jarraipena edo hori nola ejekutatzen den. Hor dago haindikan gure erronka nagusia. Egitan, sagazkin beharreko gauza guztik, jasotzen den informaziotikan egitera nola pasatzen den hori. Ze personal daukagun edo zein nari den ejekuzio hortan. Felixek da ejekuzio hortan eta Felixek ondo ziurtatzen ditu gauzak. Baina Felixek ere ziurtatu behar du bere beste 4 langileek segun eta ze konplejidade duen lan horrek bere nibelu berean ingo dutela lan. Eta hor badakago erronka handi bat. Ze personal edo ze formakuntza eredu daukagun ere hau aurrera eramateko, produktibidadea aurrera eramateko. Eta hori bai da puntu bat, administrazioa ere badagokilona egin handi batian, jardinero asko formatzen nahi dialako, baina frutagintzan formakuntza eskasa dalako. Hor bai ikusten dugula guk beharra handi bat, eta gure ahalegin bat ere hortikan bideratu behar dugu bai ala bat. Bai, nekazal eskoletan, guk asignatura oso bat gendun frutagintzana, batakit 6 hilabeten ematen gendun, oain ez da aipatzen, beraz. Beste puntu importante bat ere, lantzen nahi geha, beste eredu bat, baina ja eskola umeentzat, eskola umeek ere jaso dezaten formakuntza bat nahi bezain bestetan bi gauzekin. Sagaztian, bai loraldian eta baita uzta garaian ere orduta erdiko saioa, baso eskolek egiten duten eredu hortan, loraldia dan momentuan polinizazioa esplikatzen zaie jolas baten bidez insektuen hotela egiten da, eta sagar garaian, sagarbo. Eta horri gehitu diogu unitate didaktiko digital bat, gero eskolan landu dezaten modu erakargarri batean, o etxian landu dezaten. Eta haure eraman leike, nahi baldin bada euskaltegitara. Nor badago ere lanketa bat oain arte
oso polikin deguna, baina bai ala bai buru belarri sartu beharrekoa. Nei tokatzaianean uniekin sagaztin egotia, kontuatzen zea zenbatek dakiten sagardoa zer den, edo zenbat baserritan, edo amonak edo itonak, uniek badakite, baina horri ere zuku eta bertzaile. Bai, Manu? Aldera hori nahi zuet, agian zerbait aipatu duzu azkeneko aipameno eta baino. Aipatu duzu lehenago, alderak duzu pixka bat, baserriakin, esne behiakin, esnearekin, esnearen prezioarekin, sagardoa. Baserritan ere, nik uste dut, baserria esaten dugu, baina horren barruan, igual oso lanketa edo mota desberdinak egon daitezke, ezta? Modu bada granja erraldoi handi horiek, eta beste bada, baserri murritzagoa, askoz estensibogoa, eta bat, sardotegietan ere uste dut, antzeko gauza gertatzen dela. Dena berdinera, bereiztu behar dugu eredu bat eta bereiztu behar dugu beste eredua. Sardotegietan ez da gertatzen ekoizten den sagardo kopurua igual erdi baino gehiago 3-4 arten egiten dela eta beste ez dakizten bat txiki asko gutxiago ekoizten dutela. Denda txiki aipatu duzue, ez dago arriskurik eredu bat, eredu intensibo hori goraipatzea ez, nagusitzea eta beste txiki guztik bideen galtzea. Batzutan nola urrutik kezka izaten denik. Bueno, nik kezka hori da, aipatzen duen kezka bat leku guztita, baina gero realidadia oso desberdina da. Nik uste hor balantzan jarri berditugula gauzak. Hemen eredu bat, 1977 klabia da. 1977 goaingo sagardo gintza ulertzeko klabia da. Hor gainberan behia jozun sagardo gintzak, eta hor neurri batzuk hartu berri izan zituen sektoria, berriz berpizten hasi izan sektoriak aurre egin izateko. Bat, sagardotegiak iriki, osteleritzei iriki, saltzea jun, baina arazoa sortu zitzen sagarrik ez zeukala. Ordu arte kanpotik ez da sagarrik ekartzen. 10 urte leheno, 10 urte ondoren, eta historio idatzita dukau. Nei sagardo gilek, baina hilda, baina kontatu zien historia nola izan zen. Zenek ekarrizun da guzti izenak egin dago. Horrek, olako erabaki bat hartzen danean, hartzen da erabaki bat datozen 80 urtetako, ez di izaten zikluak 20 urtekoak hemen. Hor sartu die txikik eta hondik. Gero eredu txikilea, eredu hondile bai. Eta beste aldaketa handi bat niretzako, eta hau ez dut nik esaten, hau nire Naparroko baserritar laun batek esatezun, berak ezagutu dula baserria oain arte bizileku bezala, baserria da dana. Bizitzeko toki bat, baserritarrak izango zaten asko, bizitzeko toki bat zan. Hanetzan galdetzen zenbat ordu lan inbertzian, zene kotizatzezun, etze honian etzan jaten estutu, ze honian inilezan. Eta gaur egun baserrik bihurtu arazi ditugu industria. Txikik handik industria. Eta orduan eredu aldatu indera bat. Baserrin bizi bali badiere 10 bat egiteu lana, eta sagardoetan berdina da. Orduan, eredua txikila eta handia bai, noski, baina eredua aldatu inda. Eta eredu horren kontra ez dugu ingo, zein kanpotik datorren gauza bada, orduan nik usten dut oaingo eredura egokitu behar duela, izan txiki edo izan handi. Hemen 2 eredu badaude, 4 eredu badaude, hemengo sartuik handinare ez da hain handia, Ez dira 20 milioi litro iteituzteneko, izango da, ez dakit saizar izango handina edo zapin izango handina. Beste eredu bat da, bizeakin konparatuta. Baina, bueno, eukilezaken reperkusioa da, igual, merkatuan, oire itzein beharko du behaiekin, baina ez geha 2 eredu hain desberdin eta zai. Nik uste, etorri dian aldaketak handiguak diala, sagardotegian dimensio baino. Kanpotik sagarra mundu guzia ekarri behar izan du. Txikila izan, handia izan. Eta baina aldatu behar du denentzat, karo, ez da berdina, 4 hektarea jarri eta nire produzioa soluzionatu, edo 150 hektarea jarri behar. Bueno, hor ez da bai da horren zean gaude, baina realidadia ez da indesberdina. Eta ni daukaten zalantza da, ez da bai doi sortzen da nian, zer ekuguzitan sortzen da beste ereduekin, gero egitan jendiak zer iken duen. Zer denda txikilan alde itzeiken dugu, baina nire auzoko denda txikila ikustet ez da bilinor. Eta hernanin bigarren merkado nahi iriki dute. Orduan, hola itzeiten deunak ere, gero, beste gaur egungo egoerara murgiltzea, pentsatze zueke altzon behin kotxi hartzen dezuenean, superfizia handitan ingoitu zuela konprak gehiengo batek, Nahi eta nahi gabe o situazio korta emate gaitu, ez? Eta denda txikian alde ite dugu, baina ez da hor, eta nik bai noski danantzako moduko zerbait inberdelo, baina hartu errok erabaki danantzako diela uste. Eta sagastikin gertatzen da bezala guk ere sagardotegiak desberdin lantzen ditugu, ez da berdina ekoizten bat, beste bat, segun ze negozio linea dun,
turismoarekin lan egiten duen edo ez, merkatua Gipuzkoan edo Gipuzkoatik aparte nun baiten duen, superfizio handitan lantzen duen ez, eske horrere ezin dezu eskema bakarrarekin sagardotegi guztientzako plan bat antolatu. Orduan, bakoitzarekin lantzen dugu bere neurrirako estrategia eta bere planifikazioa. Eta beste puntu importante badago, askotan ekoiztu dugu oso ondo jakin gabe zertan nola saldu. Eta hori ere bada punto bat behaiekin lantzen ari dana. Ekoizten dezuna saltzeko modun indiezu, ez dezu sagardo inbeharriteatik esateko ze ondoan marku pela bete ditut 5 biharrian ez. Ez da importantia, bai? Indiezuna da ekoiztu, zuk saltzeko kapazitatea daukazun hori. Eta horrek ere estres handi bat kentzen du. Zuk ekoiztu dezu, gastu batzuk izan dituzu, nio badakizu zuk merkatuan kolokatu izango dezula dakazun produkzioa. Eta bai da ikasketa bat, oain arte oso gaizki duna gure sektoriak. Nio aidana asko mejoratzen. Eta importantia da, eta horrela ere aukera ematen dizu beste lanketa bat iteko merkatuakin.